EH Bilduk bigarren kongresua amaitu zuen maiatzaren 9an eta ponentzia politikoa onartzeaz gain zuzendaritza berritu du Federazio Zubiranistak. Arnaldo Otegi aukeratu dute bestela urtez koordinatzaile nagusi izateko. Testu inguru politikoaz eta etorkizuneko erronkez hitz egin du berriarekin. Gure lehen ekarpena da, aizue, momentu kritiko batean gaude. Eta momentu kritikoetan ardura behar da. Bizipoza eta baitare konfiantza herri honetan. Baina frivolitate gutxi, eh? Hemen ez gaude broma batetarako, gauza asko gertatzen ari dira. Eta bigarrenik, gure ustez, herri honek behar du burujabetza berreskuratu, urgentegi. Eta bigarrenik, aberastasuna banatu eta presoak askatu. Eta datozen iraultza guztiei alternatiba bat emon. Guretzat, laugarren ekarpena izan beharko litzateke, ezker independentistak esan behar dio herri honi, zein dan bere eredua. Ez bakarri poliziala, osasun mailan, hezkuntza mailan, kultura mailan, hizkuntza mailan, gure erretoa da herri honi alternatiba eta ordenu alternatibo bat ematea. Hemen ordena jarri behar da, desordenaren erdian. Desorden ikaragarri batean bizi gara. Bueno, ikusi dugu bakunazio txertoetan, baina desordena zer da guretzat? Desordena da guretzat, badaukagula eredu produktibo eta konsumitzaile bat planeta hankaz gora jarriko duna. Desordena da, nolabait ere, batzuk gero eta aberatsagoa direla eta beste batzuk gero eta pobreagoak. Desordena da, herri honetan gazteek ez dutela aukerarik independizatzeko edo prekarioan lan egiten dutela. Desordena zer da, badaukagula osasungintza esparru bat, nun prekaritatea ikaragarria da. Desordena da, eguneko batek, eguneko larro eta meretzea baino gehiago da. Hori da desordena, desordena beraiena da. Guk hor ordena jarri nahi dugu. Eta ordena zer da, alternatiba eraikitzea. Eta alternatiba zer da, mundua batzuen dirua zaintzeko eraiki beharrean, guztion eskubideak bermatzeko eraikitzea. Eta horri ditzen dugu alternatiba, baina ordenarekin. Eta horri egiten diogu erreparazioa. Guk ez diogu uzten eskubiari konzeptu batzuk lapurtzen askatasuna, ordena, bai bai guk ere nahi dugu ordena, baina zuena ez da ordena, zuena da sekulako desordena. Labur biltuz esango nukena da, zuen ordena da Oianaren legea. Hori ez da orden bat, hori da desorden bat, erabatekoa. Eta guk desorden horretan ordena jarri nahi dugu. Orden justua, askatasunez, berdintasunez, eta nolabait ere, ordenu sozial alternatibo batez eraikia. Hemen, eredu polizialaren inguruko hausnarketa sakon bat egin behar da. Hemen ezin daiteke permititu ertzain batzuk kamiseta fasistekin ibiltzea, pulsera fasistekin ibiltzea. Hori da eztabaida. Hori da ez ertzantzaren eta Arnaldo Otegiren inguruko dinamika bat. Hori da, herri honek, zati honetan, ze motatako polizia behar du? Zergaitik kopiatzen dugu beti Espainiatik datorren gauzarik okerrenak. Ez bakarri polizian, eh? Alor guztietan, hori da PNV-ren eredu kultural politikoa. Zeintzu dira erronkak? Ba, erronkak dira batzuk aman komunak beste toki guztietan bezala, digitalizazioa, transizio energetikoa, berdintasun soziala, askatasun demokratikoak eta bar, eta gero badugu egitasmo beharrezkoa den egitasmo lehentasunezko bat, eta da, nazio hau, edo askatu egiten da, burujabe egiten da, edo nazio hau desagertzeko zorian dago, eta hori guk ez dugu permitituko. Gu gaztea ginenean eta behingo gazteen artean, mundu aldatu da, era bat, estrukturalki aldatu da, orduan, orain behar duguna da, nola lotzen dugu egitasmo nazional askatzaile bat, 21. mendearekin eta balore alternatiboen oinarrituta. Hori da gure erronka nere ustez. Egitasmo nazional hori egin behar dela. Lehenik eta behin, lehenengo gauza ongi eginez, eta da, egin dezagun azterketa zorrotz bat, eta autozorrotza izan behar da, gure realitateari erreparatzeko. Zen eta gure realitateari erreparatzen badiogu, ja minimoak ere ez dira, betetzen. Osea, Lizarra garazitik ona,
kontzientzia nazionalean egon den atzera pausa ikaragarria da. Eta kontuan hartu behar dugu. Hori ez da gertatu behartzelako, hori da gertatu da planifikatu egin delako, ez? Eta agian guk ere badugu sekulako ardura horretan, ez dugulako jakin izan, hori mai gainean jartzen, ez? Baina hemen gauza bat gure ustez oso argi dago. Hori egin behar da, zorrozki egin ez azterketa, egin behar da berriz ere errekuperatuz nazio ikuspegia, hemen Ortuzarrek esaten zuen, Gaztedia hiru zatitan banatuta dagoena, ez? Banatuta dagoena hiru zatitan Euskal Herria da. Eta hori da gure arazo estruktural bat. Egin behar da nazio mailan, egin behar da era parte hartzailean, eta egin behar da bizipozarekin, konfiantzarekin, alaitasunarekin eta proposamen sendoekin. Eta guzti hori badugu euskaldunak ahalmena egiteko, eta berriro behar dugu beste urrats bat, beste impulso bat, nolabait ere definitiboa izan beharko dena herri hau jartzeko merezi duen tokian. Ezkerrak jendeak dituen kezkei buruz hitz egin behar du. Eta horiei eman behar dio alternatiba. Ez da gu gure agenda propioari buruz hitz egin behar dugula. Ez jendearen agendari erreparatu behar dugu. Eta badakat, niretzat, ezkerrak despiste xamar haundian bizi dela. Hau da, gertatzen ari diren evoluzio elektoralak, edo astentziorako evoluzioak ez dira kasualitatez ematen. Eta da, edo zu jendeari emate duzu helduleku sendo bat, gauzak aldatzeko, bere bizitza aldatzeko, edo jendeak ikusten duna da, momentu honetan badagola postureo asko, Twitter asko, harinkeri izugarri bat, eta nolabait ere, alako esparruetan, ba, azkenean ez da alternatiba aurre ikusten, ez? Eta hori guretzat katastrofikoa da. Nik konbentzituta nago Euskal Herria Bildu horretaz kontziente dela, eta datozen lau urtetan mai gainean jarriko dugula egitasmo nazional berritu bat, esango digula jendeari, beitu guk defendatzen dugun errepublikan osasungintza eredu hau da, eta pentsio eredu hau da, eta aldaketa klimatikoaren aurkako eredu hau da, eta gazten emanzipaziorako eredu hau da, eta horretaz hitz egiten badu Euskal Herriaren askatasunarekin batera, porque hemen beste tendentzia badago orain dana sektorializatzeko, bai, baina guk politika fiskalari hitz egin nahi dugu, noski, baina proiektu nazional baten barruan, proiektu nazional askatzaile baten barruan, horretzat, guretzat da tronkala den gauza bat, ez? Hori egiten badugu, eta uste dut, jendeak horretan ezberdintasunak egiten dituela, ez? Nik uste dut Euskal Herria Bilduk alternatiba sinesgarria izatetik gobernu izatera heldu daitekela. Eta horretan nabardura bat egin nahi dut ere bai. Euskal Herria Bildu gobernu bokazia duen movimendu politikoa da, baina estatu bokazia duen movimendu politikoa da, hori zintzaioa.